Karmele Mitxelenak Zorion edo antzeko zerbait liburua aurkeztu du gaur Donostian. Honetan, alargun geratu berri den emakume heldu batek egindako barne eta kanpo bidaia kontatuko du bere burua berrasmatu nahian. Idazleak Agustin Zubikarai beka irabazi zuen iaz proiektuarekin. Eleberri honetan batez ere agertzen diren gaiak dira maitasuna, heriotza eta heriotzarekin lotuta dolua, baina ez edozein dolu bere buruaz beste egin duen pertsona baten ondoan dagoen kasu honetan bikotekide horren dolua, ez? Eta dolu hori amorrutik, haserretik, damutik, errutik bizitako dolu bat kontatzen da, eta horretaz gain, istorio guztian zehar agertzen dira etengabe harremanak, eta kasu honetan hiru belaunaldiren arteko harremanak, emakumeen harremanak, ez? Protagonistak amarekin eta bere alabarekin dituen harremanak, eta kasu honetan biloba ere azaltzen da, ezta? Eta, egunerokoan harreman horiek nola eragiten duten, protagonistaren bizitzan, Mariaren bizitzan. Eta modu batean, harreman horietatik ihes egin nahian, edo eguneroko horretatik ihes egin nahian, bidaia bat egiten du, beste itsaso bat ezagutzeko bidaia bat egiten du, eta bidaia hori da bai fisikoa, maletak hartu eta oporretara joaten da, baina aldi berean da bidaia psikologiko edo emozional bat, ezta? Bizi dituen gorabehera hoien aurrean erantzun bat. Gaixotasuna bai ikusi izan dut, eta askotan pentsatu izan dut depresio bat pairatzen duen, o depresio batean dagoen pertsona baten ondoan dagoen horretan askotan ez degula pentsatzen, ezta? Eta ze zaila izan behar duen pertsona horri akonpainamendu hori egitea, ez? Gaixo horri. Eta da, gaixotasun mota, nolabait esatearren zailenetako bat, ezta? Ulertzeko zaila delako askotan, eta hortik abiatuta eta berez buruaz beste egiten duen pertsona baten egoera horretatik abiatuta, ez da gertu bizitu izan dudan zerbait, baina bai askotan pentsatu izan dudan zerbait, ezta? Doluak are zailagoa izan behar duela, ez? Heriotza horrela gertatzen denean. Eta hori da abiapuntua, eleberriaren abiapuntua hori izan zen, ideiaren abiapuntua edo, lehen hasia hori izan zen, hori kontatu nahi nuela. Ez dira zehazki 11 egun, oporraldia laburragoa da, baina guztietan ez da oporraldia kontatzen, ez? Protagonistak atzera egiten du, iraganeko zenbait kontu kontatzen ditu, eta gero badaude egun berean gertatzen diren atal bat baino gehiago, ezta? Orduan da, etengabe atzera egiten du, aurrera egin nahi horretan, eta laburra da bai egun gutxiko porraldi bat da. Eta, nolabait atalek ere berekin dakarte bidaia horren joan etorri horiek kontatzen dituzte. Ez bakarrik fisikoak, bere barruan egiten ditun joan etorriak ere, ez?